Joan den astean, ez aste honetan, joan den astean, ostiralean gizon bat saiatu zen emakume bat, langile bat bortxatzen, Mondragon Unibertsitateko enpresagintza fakultateko aparkalekuan. Mondragon Unibertsitateko rektoreak elkarretaratze bat deitu zuen han Oñatin fakultateko atarian egiteko. Eta han izan ginen elkarretaratze hartan erasoa gaitzesteko. Eta ez hori bakarrik, adierazpen bat atera genuen, gertatutakoa salatuz eta esanez emakumeen aurkako, emakumeen integritate fisikoa, askatasun eta duintasunen aurkako eraso horiek onartezinak zirela, esanez. Asteartean, beste arrazoi oso desberdinengatik, asteartea ere nahiko egun berezia izan zen, Eusko Jaurlaritzako Gobernu Kontseilua lehendakaritzan elkartu beharrean, beren bilera lehendakaritzan elkartu egin beharrean, Karton hotelean, Bilboko Karton hotelean egin genuelako. Eta egin genuen arrazoi batengatik, han ezarri zuelako Errepublika garaiko Eusko Jaurlaritzak beren egoitza. 1936an, 36ko udazkenean sortu zen, eratu zen Eusko Jaurlaritza hura, eta han egin zituen bilerak eta beren erabakien artean guretzat diot, gure sailarentzat, hartutako erabakirik garrantzitsuena lehen unibertsitate publikoaren sorrera izan zelako. Unibertsitate hori, Eusko Irakastola Nagusia izena eman ziotena, Basurtun sortu zen, medikuntza fakultate izan zelako, sortu zuten lehen ikastetxea. Aurten ospatzen dira gobernuaren 90 urteak. Eta hori dela eta asteartean hasita zenbait ekimen egingo ditugu, hori gogoratzeko eta ospatzeko. Eta azkenik ostegunean alia ekimenaren aurkezpen batean izan nintzen, entzule gisa, ez islari gisa. Alia ekimen estrategiko bat da enpresa munduan, industria munduan adimen artifiziala sartzeko, txertatzeko. Eta interesantea neukan, han esan behar zutena entzuteko eta horregatik azaldu nintzenan aurkezpenak eta ezagutzeko.